Euli bat dut bihotzean, horrela ditzen da liburu hau, bertako protagonistak Gorkak euli bat duelako bihotzean. Piskat, ezberdina, arraroa, bitxorrara samarra sentitzen delako. Eta horreta zitze egiten du liburu honek, arraro sentitzen diren umeen inguruan. Maite Gurrutxagarenak dira marrazkiak, berako duen fintasunez egina. Eta euli ez hitz egiten du, denpora guztian, baina eulik ez da ikusiko marrazkietan. Beraz, irakurri nahi duenak, ba, deskurritu dezala zer gertatzen da liburu honetan.